Sortutako material ezberdinaren aurkezpena egingo dut. Zertarako sortu dudan, sortzeko ze pauso eman ditudan, zer motatako ekintzak egin daitezken, eta nola aurkeztu dudan materiala eta zergaitik dela. Lehenengoko jolasean koloreak identifikatzeko erabili dut, koloreen sailkapenak egiteko, materiala oso erreza, gaileta kutxa bat, eta koloretako ponpoiak. Bigarren jolaserako beste gaileta kutxa bat, zenbakiak, eta ponpoiak berdinak, ponpoi berdinak. Motrizitatea ere lantzen dugu, potea ireki eta izterako orduan, ponpoien potea ireki eta izterako orduan. 4 urteko gela nago eta zenbakiak lantzeko orduan 1, 2 eta 3 nahiko barneratuta dituzte, baina 4, 5 eta 0 zenbakiak oraindik zailak direla esango nuke, eta jolas honek joku asko ematen du aurren artean, eta ikuslearentzat ere esango nuke polita dela jolasa. Eta gero beste jolasa izan da ezaugarrien aldaketarako makina bat egin dut. Oraindik makinaren erabilpena nik ematen dut, erabilpen hori nik egin dut ezaugarrien aurkezpena egiteko, koloren aurkezpena, tamainarena, formena. Erabilitako materiala, kutxa bat, ardo kutxa bat, bloke logikoak, ezaugarrien txartelak, eta pintura, margotzeko pintura, guztion artean margotutako kutxa izan da, eta esango nuke magiarekin lagunduta gauza batzuk sartzen direla eta beste batzuk irtetzen direla. Eta asko gustatzen zaie, hauts magikoak botatzea eta ezaugarrien aldaketa ikustea eta identifikatzea. Forma aldatu da, ezta? Bale, eta oraingoan sartzen dut borobila, ze kolore? Ze tamaina? Handia sartuko dut. Bota hauts magikoak. Eta ber zer ateratzen den? Txikia, orduan zer aldatu da? Forma aldatu da? Eta horrela amaitzen da proiektuaren bideoa. Ondo izan.